konferentzia bat grabatuko dugu, eta nahiz eta erreza eman, gauza pare bat kontutan hartu behar dugu. Lehenengoa da, ia nahi dugun gure konferentzian sartzen badugu adibidez bideo bat edo aurkezpen bat, ia nahi dugun aurkezpen horren edo bideo horren soinua ere agertu. Eta orduan beste era batean egin behar dugu. Normalean egiten duguna da grabatzea zuzen eta kito. Baina nik egingo ditut bi frogak. Ikusteko nola gelditzen den bakotxean. Bale, hasiko naiz, konferentzian nago, eta sakatuko dut 3 puntuetan eta grabatu bilera. Bale, ziurtatu persona guztiak prest daudela, hasi, suposatzen da, ez dagoela arazorik grabatzeko. Hasiko da grabatzen, gorri jartzen denean, eta orainik egingo dut aurkeztu. Baina aurkeztuko dut pantaila osoa. Gogoratzen baduzue, egin genuen pantaila osoa partekatu edo fitxa bat soinua hartzeko baitare ordenagailuaena. Frogatuko dugu biekin. Partekatuko dut pantaila osoa, esango diot, pantaila osoa, gainean sakatu eta konpartir. Eta hemendik aurrera egiten dudan guztia, grabatuko da. Frogatuko dut bideo batekin, baitare beste ariketa mota batzuk, edo beste mota batzuk. Bideoa entzuten ari da, baina gero ikusiko dugu soinu hori grabaketan agrizen den, ala ez. Medituko dugu, bueltatuko gara, eta utziko diogu grabatzeari. Ez digo utziko grabatzeari, egingo dugu, bigarren zatia, oraintxe bertan. Aurkezten ari zara, esango diot utzi aurkezteari, eta orain aurkeztuko dut, jarraitzen du grabaketa berean, aurkeztuko dut, baina fitxa bat. Eta badakit hori, zein partekatu nahi dudan soinuarekin, partekatu nahi dut bideo hori soinuarekin. Orduan, hori aukeratuko dut. YouTubeko geniali aurkezpenak. Eta ziurtatuko dut, konpartir audio sakaturik dagoela hemen. Gaituta dagoela. Egingo dut konpartir, eta orain baldin banoa bideora, eta sakatzen badut, batzuetan, batekin egin baditugu gauza desberdin batzuk egingo ditu. Geniali jartzen badut. Orain bai soinua kapturatu eginda. Noski honen arazoa da beste bat partekatzen badut, behar bada ez dela agertuko. Gero ikusiko dugu, inoiz ez dut egin froga. Baina orain aldatzen ari naiz pestainaz eta ikusiko dugu ia hori agertzen den grabaketan bebai. Nik esan diot partekatzeko bakarrik pestaina hau, baina ikusiko dugu. Joango gara, berri batxera, eta utziko diogu aurkezteari, eta utziko diogu grabatzeari. Utzi grabatzeari. Eta orain, itxarongo dugu pizka bat, momentu batean, drivera eraman arte. Drivera eraman behar du, jasoko dugu mezu bat, Meet Recording, eginda dagoela grabaketa, eta gero agertuko zaigu, driveen bertan agertuko zaigu Meet Recordings karpetan. Itxarongo dugu pizka bat, eta gero ikusiko dugu noiz agertzen den eta nola agertzen den. Dagoeneko jaso dugu mezua hori bideoarekin. Hemen nago Gmailen eta hemen agertu da Meet Recordings egin dugun grabaketa. Sakatzen badut eta zabaltzen badut driveen ikusiko dut bideoa. Eta ikusiko dugu nola geratu den. Sakatuko dugu ikusteko. Gogoratu hemen, normalean, kalitatea, hemen ez da agertu, baina batzuetan agertzen da 1024, segun nola grabatzen duzu. Badago ejekutatzen, ez dute zer ezan eta horregatik ez da zer agertzen, baina hemen dago lehenengo zatia, eta lehenengo zatian, baina gero ikusiko dugu, soinu hori grabaketan agertzen den, partekatu dudanean, partekatu dudanean, era normalean, ez da entzun YouTubeko bideoa. Joango gara orain pizka bat aurrerago, eta ikusiko dugu bigarren zatia. Orain bai soinua kapturatu eginda.
Noski, honen arazoa da beste bat partekatzen badut, behar bada ez dela agertuko. Vale, ikusi duzuenez, orain bai agertu da soinua, bai bideoarena, genialigen bideoarena, bai nirea. Orduan, horrela egin beharko dugu, grabatu nahi badugu, bideo audioa ordenagailutik. Beste alde batetik, gogoratu gure driven, jartzen bagara gure driven, grabaketak hasten garenean egiten, lehenengo aldiz, sortzen duela Meet Recordings karpeta bat. Meet Recordings karpeta horretan, gordeko dira egiten ditugun grabaketa guztiak, baita ere txatak. Adibidez, txat hau dago beste saio batean eginda, bideoa honetan ez dut erabili txata, baina hau erabili nuen froga batean, eta froga horretan egin nuen txata, hemen dago gordeta. Gordetzen da datarekin, eta orduan kontrolatu aldugu, edo momentu batean berriro konsultatu aldugu, txatean zer idatzi zuen jendeak.